Ordiziak udala 2019ko aurrekontuaren proposamena lantzen hasia da. Hori dela eta partaidetza prozesua abiaraziko du herritarren ekarpenak jaso xedez. Azkenean helburua denon artean inplikatzea baita herritarrak udal kudeaketan, udal gestioan eta noski guk ere alderdi politiko bezala edo udal gobernu bezala baita jasotzea ere baita herritarren ekarpenak aurrekontua alden partaidetzak egingoarekin edo egin alizateko. Berez prozesua azaroak 2000ko nahi dugu bukatu. Bukaeran guztionen azterketa, aldez aurretik teknikari egin gute bere analizia noski, eta gero mankomunean bilera iriki batetan guztiak jarriko ditugu, honen berri emango dugu, eta nahi dugu lehenetsi gutxienez inbertsioak guk ere baita aurrekontuan txertatu alizateko. Hain zuzen, astelenean emango zaio hasiera parte hartze prozesuari. Hiru parteka egingo dugu prozesua, buzoia jarriko ditugu herriko hainbat tokietan ekarpenak bertan jasotzeko. Hau da induzten, etxean jasoko dugun diptikoa, eta hemen galdera edo erresa da betetzea, azkenean nola betuko zenuke edo bintzat ekarpen bat egitea Ortizia hobetzeko lehen mapean. Majori, Zuaizti, Barrena, Arreta bulegoa eta Aldatzen guan, kokatuak egongo dira buzoiak, bertan ekarpenak jasotzeko. Baitaren noski, azkenean teknologia berrik erabiltzen ditugu, eta online eran ere baita. Bestalde udal gobernuak gaineratu du, urtea bukatu aurretik hainbat inbertsio egingo dituela. Hainbat proiektu gazotu ditugu edo bidatu ditugu, martxan jartzeko, Okorro bideko jakintza eta Gerrikako arbolako proiektu adibidez. Eta gero, beste bi apostu estrategiko ere baita, martxan jarri ditugunak, Ordizia Lab eta Kultur Lab. Ordizia Labekin, azkenean gure nahi duguna da, Ordiziaren eraldaketa ekonomikoa lortu, azkenean azoka ardatza izanik, eta beti bultzatu nahian merkataritza, turismoa eta mintzat sustapen ekonomikoarekin zerikusia duten arlo guztiak. Bestalde, Kultur Lab. Honekin ere baita nahi duguna da planifikatu, antolatu, kultur ekipamendu mailean, eta gero baita arlo estrategikoan edo plan estrategikoa baita egin. Eta gero Okorro jakintza Gerrikako arbolarekin lotzen duen urbanizazio hori Urdan eta Ekalaiko bukaerarekin batera, martxan dare, igual seguratxoenak esango ditute. Altamira eta Zuhiltzaien artean dagoen paseleku hori ere, herriko saltatze lanak ere baita, behiratuta ditugu. Auzodako komunak, aste honetan, pleguak gutxora buketuta izango ditugu. Gero eguneko zentro berria, zentroazion diurna edo etzen dena ere baita, bazkenen Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan duen inbertsiotako diruntza lanlerro batetik, hor bi proiektu ditugu lantzen, bata da emergentzizko eta gero azkenen indarkeriaren kontrako azkenen emergentzizko bi pixu, eta gero eguneko zentro hau. Altamirako igogailuaren prozesu baita defendituta dugu, eta laster emango dugu baita honen berri. Garragartzapazako estalpe parte horren lehiaketa prest dugu ere baita plegua, laster emango dugu horren berri ere. Kautxezko alkorkeak ere baita laster jarriko dira, parkeak berritzen ere baita laster hasiko gea. Lorategiko regadioa ere automatikoa ere baita berehala martxan jarriko dugu. Hortaz gain, Majori kiroldegiko hobekuntza proiektuaren lehen fasea ere, xehexea azaldu du Santa Maria alkateak. Azkenean da, izango da, irisatasunari dagokionez bizkarrezurra, gero bestalde, sarrera guztiak tokiz aldatzen dira, kanpora ateratzen dira, eta aterako dira, oin gaur egun kanpoan edo dagoena, taberna ere baita tokiz aldatzen da, eta gero, justo hor dagoen terraza hortan jarriko dugu, bipisuko taberna, eta gero azpian dagoen gaur egun gimnasioa eta hainbat sonketa geladarenak gehikugoa biak azkenean baita bat egiten dira. Hau da, proiektua zabala da. Ia 2,9 milioi euroko proiektua da azkenean, oroar, egingo dena.
Eta aurreikusi dugu hasiera azaroak 15 egitea.